Gaur goizean, elkarretaratzea egin dute LAB sindikatuak eta BBVA-ren kontrako plataformak Euskaldun aurrean. Hain zuzen, BBVA-ak akziodunen batzarra burutzen zuen bitartean. BBVA-ren kontrako plataformako kideak pintura gorriz guzti dira BBVA-ren ekintza finantzieroak salatzeko. Ertzaintzak geldiarazi ditu, baina identifikatu ostean libre utzi dituzte. Hauek dira plataforma horretako kidearen hitzak. Aurten ere, etorri gara BBVA-ren aurkako plataformak salatzeko BBVA-ren dirua odolez zikinduta dagola. BBVA-ak Espainia arrestatuko bankuen arteko lehenengoa da armamentuaren finantziazioan, baita ere finantziazio armamentu nuklearren finantziazioan eta gainera ingurugiroarekin kaltegarriak diren hainbat megaproiektuetan finantziazioa eskaintzen dio eta megaproiektuaek ingurugiroarekiko kaltegarriak dira eta ez bakarrik, baizik eta giza eskubideen eta eskubide sozial eta laboralen urraketan parte hartzen duelako. Lelo horrekin elkarretaratu dira baita ere labeko sindikatuko kideak. BBVA-ak 2008, 2009 eta 2010 urteetan 4 milioi euroko irabaziak lortu dituela adierazi du labek. BBVA-ko zuzendari den Francisco Gonzalezen 2011ko soldata 2 milioi eurokoa izan dela gogoratu dute ere. Krisiaren erdian gauden honetan, banka pribatuak ikaragarrizko dibidenduak eta onartezinak diren soldatak banatzen jarraitzen ditu bere kargoen artean. Eta hau egiten duten bitartean, sistema finantziero honetako gestoreak gastu sozialaren murrizketak bultzatzen ari dira. Sistema publikoaren kontra jotzen dute eta lan eskubideen minimoen aurka agertzen dira. Horrela, jendartearen gehiengoa pobreziara kondenatuz. Langabezia eta kontratu miserableen bitartez, pobrezia inposatzen dutela eta diru publikoaren bitartez banka pribatua elikatzen dutela gaineratu dut Txetxu Rojo. Labetik, sektore finantzierorako ere alternatiba badaudela defendatzen dugu. Bankaren kontrol publikoa eta bere gestiorako irizpide aldaketa oso bat beharrezkoa da. Guzti batzuen, diru goziaren aurrean zerbitzu sozialak lehenetsiko dituenak. Ez dugu inolako zalantzarik. Aberastasuna badago, lapurrak dira soberan daudenak. Azkenik, martxoaren 29an egingo den greba orokorrean parte hartzeko gonbitea egin du LAB sindikatuak.